Jaso nagoen WhatsApp bat nire bizilagun batena, ez da guria sekula izen, eta ipini zuzten. Maider, sorionak, ya era hora de que alguien presentara un programa como es debido para el pueblo. Ta nik erantzun dutzen, jo, es que nos lo estamos currando. Eta erantzun zuzten berak, se nota. Dea nahikoa. Kriston programia daukagu, bestatuk ez da izadokien, copy-paste, hori bai. Dauko, kriston programia, kriston lantaldia, dauko garaipena, hemen, osea, irabazin bio, baina hori bai, astebete falta da. Guk komunikabietan ez dugu irabazten. Guk irabazten gau jentiei begizita begira. Konbentzituten, gure bizilagunak, osea, gure seme-alabak, gure anai-arrebak, gurasuak, ezagutzen dauen jendia, gurekin lan eitzen dauen jendia, ezin gara egon beste 4 urte porlanesko postal baten, txiringito baten, erramitxa bat dana. Beste 4 urte holan ez, mesedez. Osea, guazen herri gintza itxera, guazen herri feminista bat lortzera, herri euskaldun bat, eta guazen poliki-poliki Arnaldok esan dauen bezala, gure aintzindarentasuna berriro berreskuratzera.